evoluzio hau Euskal Herri mailan, zuk uste duzu ere aukera berriak emanen ditula ez, komunitatea handitzeko eta tokia ere hartzeko eta... Bai, nik uste bai ez, nik uste gaina izan daitekela baita aukera bat, oain arte agian lortu ez ditugun gauza batzuk berreskuratzeko. Ezakit, igual pixkat fantasiosoa iruditu aldizu ez, bino ezakit, badaude eondia youtuberrak euskera zindutenak, bino nik uste behar degula, behar ditugula erreferenteak. Bino erreferente sendoak. Eta ezakit hau nola, bueno, okurritzen zezkit ideiak hau aurrera eramateko ez, bino ez daude gure esku, eta orduan nik uste erreferenteak behar ditugula, ze azkenean erreferenteak lortzen balin baituzu, urrengo generazioak erreferente hori eukita, ezakit, inspirazio moduko bat izan daiteke ez, eta indezake euskera Twitch mailan aztea, eta euskerak indarra hartzea. Eta nahi irutzit oso garrantzitsua dela euskera sartzea internetekin eta etorkizunakin zerikusia dakan edo zer gauzakin ez, azkenean euskera ez baldin bada Twitcha sartzen, euskera ez baldin bada interneten, ez baldin bada tokia hartzen, ze etorkizun neukiko du. Bai, eremua galduko du. Etorkizuna gero eta digitalagoa da. Hoi da, eta orduan euskera meneotea beharrezkoa da hizkuntza aurrera eramateko. Orduan nik uste, referenteak berditugu, nik baitan eraldetikan lan asko inberdet, bino, denon gauza dela nik uste klaro ekitzea oso garrantzitsua dela, eta erreferenteak. Bai, hoi berditugu. Adibidez, Mr. Euskaldunekin elkarrizketan, erraten zunez, berri txarraken estiloko erreferente bat bihar dugula, eduki digital... Bai. Bai. Bina azkenean balen komentatu eguna pixkat, ez? Oso zaila da, ze hau ez da honek ez ditzu jaten ematen, euskera ziten. Eta horrelako zerrei eustia, azkenean bakoitzak bere bizitza propia dauka, eta oso zaila da. Bino, bueno, saiatu beharko dugu, bai. Eta orain pasatuta ja baserri telesaian ibili zara, ez? Esperientzia hori izan duzu telebistan atezarela, ez? Zer moduz izan da, eta zuk nola bizitu izan duzu? Jo, nik uste ondiela bi fase guztiontan, ez? Alde batetikan, antzaudenian bizitzen zuna, ez? Behin hor, lehiaketan zaudenian bizitzen zuna, eta gero, lehiaketatik kanpo, etxetikan nola bizitzen zun, bizi izan zun guzti hoi. Eta nola bizitzen duten, etxetikan ikuste dizuten guzti horiek, ez? Han oso ondo pasan, oso egun intensoak izan ziren. Osea, nik uste hori igual telebistetik egin ez dela antzeman, ez? Bino, egun bakar batian sentimentu ezberdin pilo bat izaten zen ditun, eta nik uste azkenean buruai guzti hori gestionatzia pila kostatzen zaiola, ez? Nola, oizian zauden, pozik, gero, ezakit, disgusto ze proba galduzu, eta gero derrepente negutegira jun bertzu, eta entzun bertzu, ze esango izuten intzun lanan inguruan, ez? Eta gero honek pentsatzen duna, ezakit, gauza pila bat izan zienan, bino kriston talde polita, egon zen, bai lehiaki den artian, ez? Bai lehiaki den talde hoi, eta baita profesionala baita, superondo arropatuak bezala egon ginen, ez? Ni behintzat oso gustoa egon nintzen, eta hoi, oso egun intensoak izan ziren. Eta geho, buelta, ez? Geho, etxetika nola bizitzen den guzti hoi. Hoi egia esan nahi deixente kostatu zait. Ze justo, oain harrapatu ditenak, ez? Oain, momentu bate honian. Eta enun pentsatzen, nik uste ez genula inork pentsatzen, nola baiteko buma izango zela, ez? Eta egongo zela Euskal Herriko, egongo zela Euskal Herriko pertsona desente guzti hau ikusten. Eta, karo, nahiko gogorra intzait, ikustea nola jendiak epaitze izun, telebistan agertzen dien irudi horiek bakarrik ikusita, ez? Eta
de hecho, ni beti ez ana pertsona bat, eta ana pertsona bat berdin zaitela, ze esaten zuen, ze... Ez bino, justo hain harrapatu nahiko momentu txarrian, eta nahiko gogorra intzait, eta oso ondo etorri zitzaidan adibidez, eztabaidanea jutia ez, eta pixkat zure burua defendatzeko aukera hori aukitzia. Ze, karo, zuzaude etxean ikusten zu jendeak ikusten duna, eta nola komentatzen duten Twitterretik eta gaina, karo, jendia Twitterretikan, eskatzizuzte komentario batzuk, ez diela komentario kritiko batzuk, ez dira... Kritika konstruktibak ez direla, espreski ez dire, joda. Keba. Eta orduan, buelta nahiko gogorra intzitza, bai. Enun espero, Eta kriston, bai, gogorra intzait. Oain ondo, Bino hasieran, ostras. Hosti, eske gogorra da ere hori, nik adibez, ez dut ohitura honitz telebistak ikusteko eta konkista estilo ontako reality edo telesaiak ikusteko, baina bai, jode, ikusten nun, bueno, Twitterren eta denak komentatzen pila bat hori, eta gainera debate eta eztabaida guzti horiek, hostia, nik erraten nun, Bai, que perez da, ez? Bai, gainera horrere, a ber, denoi gustatzen zaigu salseo pixko, salsa pixko guztia, ez? Eta orduan horrek eramaten du ere... Bai. Baina, bueno, nahi baita lagundu hitzen, nahi baita bana, nik gauzak baita oso ireki, oso zentzu irekian komentatzea ditut, ez? Eta nahi baita ikuste ditut realitiak edo programak, eta nahi baita nire iritzi propioak emate ditut. Baina honek baita lagundu dit, pixkat jartzeko partaiden moduan. Bai, eta esateko, eske geho gaina, telebistan ikusten dena, bai da dena, bino ez da daun guztia. Eta karo, horrek amorroa emate izo, ez? Bai. Edo, bai, azkenean geho baita pertsona bakoitza mundu bat dela, ez? Eta ez dakit, bai. Ta zer moduz eraman duzu, ez? Ez dakitzu lehenagotik bazenun baserriarekin esperientzia edo... Nola izan da hori, ez? Jo, nahi oso gustora nintzen, eske ni txikitan ibiltzen nintzen nire negutegi batean, nire familian negutegi batean, eta negutegi hortan genitun, kriston baratza eta animali deixente. Txakurrak, katuak, atak, pixkatenetik, ez? Eta txikitatik oso lotua egonani bideojokota, bino baita ez baserri mundura, bino bai baratzea, ez da pixkat... Bai, rurala, ez? Bai, ruralea, ez? Eta ordun, beti uki izan dut espinita hoi, nahiko nuke pixkat hortikan jarraitu, ez? Azkenean, bizitzan kontuak diela eta negutegi horta ezin izan unjun egun batetikan bestea, txikian nintzela, eta niretzako pixkat bai izan zen nahiko arrotza, ze oso ondo pasatzen nun bertan. Euten nintzen hor nahitakin, baina nahitak eramaten zian, eta hor ni bakarrik gauten nintzen animalia guzti horiekin eta miaire, eta nahiko arrotza intzitzaidan, hori, klak, derrepente zer. Eta beti uki izan dut, animaliekin eta gertutasun hoi, ez? Eta probatu nahi nun. Zegia da, txikitatikan nahi izan dutela bizi baserri batian, fibra optiko duen baserri batian. Bai. Orduan zan, ez dakit nahiko nun ikusia, baita hau ez den ere paranoia hoitako bat, ez? Ego igual jutentza baserrira eta esaten zu, ostras, hau ez da nire gauza, ez? Eta pixka talde hortatik aninu, probatzeko. Nik uste baserri mundua oso politia dela, baina oso gogorra ere. Justo baserrira sartu nintzenean, Luisekin eukenun konbertsazio bat, justo gaina izan zen sarreran, sarreran, bikote moduan jarri ziguten, eta lehenengo tariko gauza esan ziena izan zen, hainoa ez da berdina, baserrian bizitzia edo baserriaz bizitzia. Ja, bai. Eta gau, nik hor klaro dakat, nik ez denai baserriaz bizi, nik baserri batean, eta gau, horrek ematen dizkizun aukerak aprobetxatuz, ez, hor bakardade moduko hori, ez? Baratz bat euki alizatia, edo aberiak eukitzia, ez? Eta gero, lehenago aipatu duzu, ez? Streamer bezala fase desberdinak izan dituzula, eta orain, etorkizunerako edo, baduzu proiektu berexiren bat, edo ideiaren bat, ez? Eraman bardut alde honetatik, bertzetik... a ber,
ni ointxe bertan, hain naiz hori streameatzen, pixkat hobby moduan, ez? Ta baita ondo etortzen zaitelako, ondo iten dit, ne buruai ez, ta pixkat alde hortatik. Egia da, azken urtetan, justo streameatzen utzi nunean, hasi nintzela organizatzaile moduan encounterretan, Euskal Encounter, Gipuzkoan Encounter, eta bueno, ekitaldi horietan, eta oso klaro dakat hoi pila gustatzen zaitela, eta aurten behintzat pixka nahi detena da ekitaldi horietan organizatzeko jutia ez, eta baita ikustia, industria guzti honen barruan zer den gehien gustatzen zaitena ez. Ze saiatu nahi adibidez probatuet programak aurkezten, probatu ditut industrian gauza ezberdinak eta oraindik iruditzen dit ez detela aurkitu. Bai, gehien gustatzen zaizun hori edo, ez? Bai. Hombre, niri ustez gehien gustatzen zaitena streameatzea da, dudai gabe. Bino agian bada oze profesionalki errazagoa dena, ez? Lortzen, eta agian hortikan jo dezaket. Orduan pixkat urte hontan nago, jartzen dena lasaitasunakin, eta ikusten ea nundikan jo. Experimentatzen bezala, ez? Bai, hoi da. Zoki ezberdinetan, taka, a ver, kesuena. Bira, gainera, zure lehenbiziko argazki ikusi nuna, zandu zen, ez dakit ekitaldi batin zen, zu itzeiten eta tipiko E3-eko fondoiek ez, tipo bat itzeiten eta hor, eta nik lehenbiziko argazkia oitako bat ikusi nun, tara nun, ostia, ke nivel. Ja, baina ez horren beste, adibidez, aurkezten eona zenian aldi horietan, pila batetan saiatuna gauzak aurkezten, egoera ezberdinetan, gidoiakin, gidoi gabe, ezakit, kamara beten aurrian, 3 kamararen aurrian, eta oso gaizki pasatzen dut. Eta hoi, saiatu naiz, ezakit, batzutan iruditzen digu baita, streamerra izateagatik, edo streamer nahi izateagatik, ez? Aurkezle, bai, aktore, aurkezle, denak lotua. Kamara aurreko dena, ez? Bai, eta ni oain kontuatzen nahi naiz, ez zula hola izan berrez. Eta adibidez oain arte gehien disfrutatu detena alor hortan izan da, bada rol moduko bada itzen diotela produktor ejecutibo, uste dela, kamaran atzian da ona, pixkat gauzatxo guztiak lotzen. Eta azkenen konterretan hola ibilizan naiz, eta joen un pentsatzen horrelako rol bat nerekin enkajatu zezakenik. Eta bai, bino, geho, azkenean batzutan argazkitan ikusten zu, ez? Ke nivel? Eta geho ikusten azu aurkezten, eta esaten zu, ke nivel? De mierda. Ez bino, benetan, justo, bai. Jo, bueno, pues, mi esker, elkarrizketa iteagatik, plazer rutxe izan da, eta jo ere, poiki eduki sortzaik eta mundukuk izautzia guai dago, eta jo, mi esker. Bai, mi esker zuri, oso gusta egon. Horrengoan, bideojoko eta jolastean ekin. Bai, Utziko ditut zure sare sozial guzik eta link guzik, bai, YouTubekoa, Twitchekoa, eta berdien di animatzen den, eta zabaltzen den, ez? Hoi da, bai, animatu, bakoitzak bere gustatzen zaiona egiten, bino denen esku dauntze hoze da, eta polita da, bakoitza ikustia gustatzen zaion hoi itia, ez? Asi que, dugu bintzat denei animatzeizuet. Bai. Eta probatzia, edozen gauzetan, eta bai. Bai. Bueno, ba. Bale, eskerrik asko. Zuri, aio.